Egunon, ongi etorri Kazetagunako hitzaldi berri batera. Nire izena Lorea da eta gaur aurkeztuko dugun hitzaldia hurrengoa da. Geolokalizazio aplikazioak. Ondo dakigunez, gaur egun teknologiak lagundu egiten digu, nahi ditugun pertsonekin harremanetan egoteko. Telefonoi eta aplikazioei esker, gure senideak edo lagunak non dauden edozein momentutan jakin dezakegu. Aplikazio batzuek GPS-a erabiltzen dute mapa batean pertsona bat denbora errealean non dagoen erakusteko. Eta, horrela, non dauden jakin nahi badugu, telefonoa begiratu besterik ez dugu egin behar. Aplikazio horiek, norbait leku batera iristen denean edo joaten denean ere abisatu ahal digute, eta hori oso erabilgarri da haurrak edo adinekoak zaintzeko adibidez. Gainera, aplikazio askok beretik zuzenean hitz egiteko edo mezuak bidaltzeko aukera ematen digute. Beste gauza batzuk erabili gabe. Eta horrela, erraza eta segurua da hori komunikatuta egotea. Eta, tresna horiei esker, familiak eta lagunak lasaiago senti daitezke, beti jakin dezakete non dauden, besteek. Orain geolokalizazio aplikazio batzuk ikusiko ditugu, adibidez lehenengoa Glimpse. Zer da Glimpse? Glimpse telefono mugikorretarako aplikazio bat da, non gure kokapena beste pertsona batzuekin denbora errealean partekatzeko. Hau zer esan nahi du? Esan nahi du une horretan non zauden zehatz-mehatz erakuts dezakezula, zure telefonaren hori GPS-a erabiliz. Glimpse programaren ideia nagusia, lagunak, senideak edo lankideak zure kokopenari buruz informatuta edukitzea, etengabe mezuak edo deiak bidaltzea, behar izan gabe. Gero, zertarako balio du Glimpse? Aplikazio erabilgarria da eguneroko egoera askotan, adibidez, bilera batera joaten ari bazara, edo berandu iritsiko zarela badakizu, orduan, hori gertatzen bada, Glimpse bat bidal aldiozu aurkituko duzun pertsonari, non zauden eta zenbat denbora faltatzen zaizun ikusteko, adibidez. Leku ez ezagun batean norbaitekin topo egin nahi duzunean ere baliagarria da, hori beste pertsonak zure kokapena mapan jarraitzeko eta horrela erraz aurkitzeko, ez? Gainera, Glimpse oso praktikoa izan daiteke segurtasun egoeratarako, adibidez, zenide bat edo lagun bat bakarrik bidaiatzen ari denean eta helmugara ondo iritzeko dela, hori ziurtatzeko, ez? Eta ekitaldietan, txangoetan edo bidaietan hori taldeak koordinatzeko ere balio du. Nola erabiltzen da Glimpse? Lehenengo, deskargatu behar dugu Glimpse aplikazioa gure telefonoan, ireki eta sortuko dugu Glimpse bat, hau da, non gauden erakusten duen esteka bat. Gero, aukeratuko dugu gure kokapena norekin partekatu nahi dugun, adibidez, mezu, posta edo WhatsAppen bidez. Gero, erabakiko dugu gure kokapena zenbat denbora partekatu nahi dugun, adibidez 15 minutu, ordu bat, eta abar. Gero, esteka hori bidaliko dugu nahi dugun pertsonari edo pertsonei, eta gero, hori aukeratu dugun denborak irauten duen bitartean, gure posizioa denbora errealean ikusiko dute beste pertsonek, ez? Eta denbora hori amaitzen denean, gure kokapena ez da automatikoki partekatuko.
Eta, Glimpseren abantaiak zeintzuk dira, erabiltzeko erraza dela, eta ez dela beharrezkoa beste pertsonak aplikazioa izatea. Gero, gure kokapena zenbat denboraz partekatzen dugun kontrola dezakegula. Hori lagundu nahi ditugun pertsonak lasai edukitzean, badakitelako non gauden. Eta baleagarria dela topaketak edo talde bidaiak antolatzeko, koordinatzeko. Daukagun beste aplikazio bat, Waze edo Waze da, zer da Waze? Waze telefono mugikorretarako aplikazio bat da, azkarrago eta seguruago gidatzeko, erabiltzen da, gure telefonoaren GPS-a leku batera iristeko, biderik onena erakusteko, trafikoa, istripuak edo errepideko edozein arazo saihestuz. Wazeren bereziena da, erabiltzen duten pertsonek errepidean gertatzen ari denari buruzko informazioa denbora errealean jakinarazten dela, adibidez autoilarak, obrak edo poliziak. Eta, zertarako balio du Wazek? Gidariak helmugara ahalik eta azkarren eta ezustekorik gabe iristeko balio du, eta Waze erabiltzen duzunean, aplikazioak ibilbiderik eraginkorrena hori kalkulatzen du, trafikoa eta beste arazo batzuk kontuan hartuta, ez? Gainera, gure bidean istripurik, polizia kontrolik, abiadura kamerarik edo oztoporik badagoen jakinaraziko digu. Eta leku batera goazenean, hori ibilbiderik onena aurkitzeko ere baliagarria da, ze azken finean pausuz pausu gidatzen gaitulako ahots jarraibideekin, gidatzen ari zaren bitartean, mapa begiratu behar ez izateko. Eta nola erabiltzen da Waze? Lehenengo aplikazioa deskargatu behar dugu, gure telefonoaren aplikazioa dendatik deskargatu, edo Google Play edo App Store. Gero aplikazioa irekiko dugu, eta helmuga bilatu adibidez, idatziko dugu hor, bilaketa marran, ez, nahi dugun lekuaren, albidea, edo izena jarriko dugu. Gero, bidea jarraituko dugu, hau da, Wazek hainbat ibilbide aukera erakutsiko dizkigu, eta gu, nahiago dugun, edo aplikazioak bizkorrentzat gomendatzen duguna, hautatuko dugu. Gero, jarraibideak jasotzea, hau da, gidatzen dugun bitartean, Wazek, ahotsez, argibideak emango dizkigu, orduan, noiz biratu, edo kalez aldatu behar dugun jakiteko, telefonoa hori asko begiratu behar izan gabe. Gero, informatzea eta bizuak jasotzea hau da, guk ere lagundu diezakegu beste gidari batzuei istripuak, trafiko motela, poliziak edo errepideko arriskuak jakinarazten. Eta horretarako, hori txostena egiteko botoia ukitu beharko dugu, eta zer abizatu nahi dugun aukeratuko dugu. Eta, Wazeren hori abantaiak zeintzuk dira, trafikoa saihesten eta azkar iristen laguntzen digula, istripuei, obrei eta poliziei buruzko informazioa denbora errealean ematen digula, urratzez urratz jarraibideak ematen ditu ahotsez distraziorik gabe gidatzeko, eta beste gidari batzuekin elkarlanean aritu gaitezke guztien esperientzia ez hobetzeko, eta doan dela eta erabiltzeko erraza dela. Daukagun beste aplikazio bat Google Maps da. Zer da Google Maps? Google Maps telefono eta ordenagailuetarako aplikazio bat da, eta
tokiak aurkitzeko eta joan nahi dugun lekura iristeko laguntzen diguna. Vale? Adibidez, zure gailuaren GPS-a mapak, ibilbideak eta gertuko lekuak erakusteko erabiltzen da, adibidez, jatetxeak, dendak edo garraio geltokiak ikusteko. Gainera bai, trafikoari, garraio publikoari eta beste erabiltzaile batzuen argazki eta iritziei buruzko hori informazioa eguneratua ere eskaintzen digu. Vale? Eta, zertarako balio du Google Mapsek? Google Mapsek gauza askotarako balio du, vale? Adibidez, norabideak aurkitzeko oinez, autos, bizikletaz edota garraio publikoa erabiltzen. Bebai hori ikusteko mapa batean non gauden eta inguruan zer dagoen jakiteko. Trafikoaren egoera ezagutzeko, vale? Adibidez, autoilarak hori saihesteko. Bebai, jatetxeak, gasolindegiak, hotelak edo museoak adibidez bilatzeko eta beste pertsona batzuen iritziak ikusteko ere. Gogoko ditugun guneak gordetzeko, gero errazago aurkitzeko, bale? Bebai, gure kokapena lagunekin edo zenidekin partekatu gali izateko eta non gauden jakin dezaten. Eta bebai, urratzez urratz nabigatzeko, bale? Muga batera galdu gabe hori iristeko. Eta nola erabiltzen da Google Maps? Lehenengoz aplikazioa eskarratu beharko dugu, vale? Gailu askotan berez badago ja instalauta. Gero, Google Maps irekiko dugu, hau da, irekiko dugu aplikazioa eta gure kokapena erabil dezakegu non gauden jakiteko. Gero, bilatuko dugu leku edo helbide bat, hau da, bilaketa barran jarriko dugu nora joan nahi dugun. Vale? Aukeratuko dugu nola joan nahi dugun, hau da, Google Mapsek emango dizkigu hainbat aukera, vale? Adibidez, oinez, autos, bizikletaz edo garraio publikoan, orduan guk aukeratuko dugu nahiago duguna. Gero, ibilbidea ikusiko dugu, hau da, aplikazioak eskura dugun ibilbiderik onena erakutsiko digu eta jarraibideak emango dizkigu bai, bale? Orduan, guk jarraituko dugu navigazio hori. Eta aurrera goazela, Google Mapsek bai, hori ahots jarraibideekin gidatuko gaitu, bale? Hori ez galtzeko. Bebai, gure gandik hurbil dauden lekuak bila ditzakegu, hori argazkiak, ordutegiak eta iritziak ikus ditzakegu, edo gustuko ditugun lekuak gordetu dezakegu bebai. Gero kokapena partekatu, vale? Hau da, norbaitekin partekatu dezakegu, non gauden, denbora errealean, hori jarraiti ezazun, nahi baldin badugu. Gero, Google Mapsen abantaiak zeintzuk dira, oso bat dela eta ia mundu osoko mapak dituela. Garraio bide desberdinetarako ibilbideak eskaintzen digutela, bale? Gero, trafiko eta garraio publikoari buruzko informazioa eguneratuta erakusten digula. Iritziak eta argazkiak dituzten leku berriak esploratzeko aukera ematen digula bebai. Kokapenak erraz gorde eta partekatu ditzakegula. Eta doan dela eta erabiltzeko erraza bebai. Bale, gero daukagun beste aplikazioa bat, GeoTracker da, bale? Zer da GeoTracker? GeoTracker telefono mugikorretarako aplikazio bat da, oinez ibiltzean, korrika egitean, bizikletan edo gidatzen egiten dituzun hori ibilbideak erregistratzeko eta jarraitzeko aukera ematen dizuna. Vale? Zure telefonoaren GPS-a mapa batean egiten duzun bidea gordetzeko erabiltzen da. Hori, zehazki nondik joan zaren ikusteko. Erabilgarria da
aire zabaleko jarduerak egiten dituztenentzat eta haien ibilbideak gogoratzeko edo beste batzuekin bebai partekatzeko, vale? Eta, zertarako balio du geotrackerrek? Hainbat gauzetarako. Adibidez, zure ibilaldi lasterketa edo bidaietan egiten badituzun ibilbide horiek, ez? Edo bidaiak erregistratzeko. Zure ibilbidearen datu garrantzitsuak ikusteko, adibidez, distantzia, behar izan duzun denbora, batez besteko abiadura eta altitudea, adibidez ikusteko. Gero, zure ibilbideak gordetzeko, ondoren erabiltzeko edo lagunekin eta senideekin adibidez partekatzeko. Bebai, ibilbide berriak aztertzeko eta orientatzeko lagunduko dizuten mapa zehatzak ikusi ahal izateko. Non egon zinen eta zer bide hartu zenuen, berriro ikusteko, ez? Berrikusteko. Eta aplikazio hau azken finean oso ezaguna da, kirolarien, mendi ibilien gidarien, txirrindularien eta bidaiarien artean. Nola erabiltzen da aplikazio hau, GeoTracker? Lehenengo aplikazioa deskargatu, gero aplikazioa ireki eta gure telefonoan GPS-a erabil dezakegu non gauden jakiteko. Gero, grabazio bat hasiko duzu, hau da zure ibilbidea erregistratzen hasi nahi duzunean, botoia sakatuko duzu jarraipen hori hasteko, bale? Gero, ibilbidea jarraitzea, hau da mugitzen zaren bitartean, GeoTrackerrek zure bidea mapa batean gordeko du eta distantzia eta denbora bezalako datuak, ez, erakutsiko ditu. Gero, grabazioa gelditu alduzu, hau da zure ibilbidea amaitzen duzunean, grabazioa gelditzeko botoi hori sakatuko duzu eta ibilbidea aplikazioan gordeko egingo da. Gero, zure ibilbidea berriro ikusi dezakezu edo partekatu ere. Hau da, mapan egin duzun ibilbide hori berrikusi dezakezu, estadistikak ikusi eta ibilbide hori beste pertson batzuekin partekatu alduzu nahi baldin baduzu. Eta, GeoTrackerren hori abantailak zeintzuk dira. Oso erabilgarria da aire zabaleko jarduerak erregistratzeko, zure ibilbidei buruzko informazio garrantzitsua erakusteko, zure ibilbideak lagunekin edo sare sozialetan adibidez gordetzeko eta partekatzeko aukera ematen duela bebai. Bebai lagunduko dizu etorkizuneko ibilbideak planifikatzeko edo zure bidaiak gogoratzeko. Eta interneterako konexiorik gabeko eremuetan ere funtzionatzen du, bale? Datuak gailuan gordetzen dituelako. Bale, gero daukagun beste aplikazio bat, Life 360 da, bale? Eta, zer da aplikazio hau? Life 360 telefono mugikorretarako aplikazio bat da, familiei eta lagunei konektatuta eta seguru egoten laguntzen diena. Aplikazio honetan zirkulu izeneko talde bateko kiden artean kokapena denbora denbora errealean partekatzeko aukera ematen du eta edozein unetan non dauden jakiteko. Gainera, taldearen barruko hori segurtasuna eta komunikazioa hobetzeko funtzioak ere eskaintzen ditu. Eta, zertarako balio du Life 360 aplikazioa? Familiarekin edo lagunekin kokapena partekatzeko denbora errealean, beti jakiteko non zauden. Alerta jasotzeko norbait leku garrantzitsuetara iristen denean, edo bebai handik irtetzen denean, ez? Ikusteko zirkuluko kide guztien kokapena mapa partekatu baten. Bebai, segurtasun funtzioak erabiltzeko, adibidez, larrialdi batean laguntza eskatzeko edo alertak jasotzeko norbaitek autoistripu bat izaten badu. Gero, aplikazio beraren barruan,
txateatzeko bebai, vale? Edo zirkuluko kidekin erraz komunikatzeko. Eta, bueno, aplikazio hau oso erabilgarria da, hori, seme alabak zaindu eta babestu nahi dituzten familientzat, edo bidaietan edo jardueretan zehar, harremanetan egon nahi duten laguntaldeentzat, bale? Nola erabiltzen da aplikazio hau? Berriro aplikazioa deskargatuko dugu, aplikazioa irekitzean zirkulu bat, bale? Zirkulu bat sor dezakezu eta zure zenide edo lagunei dei egin diezakezu bat egiteko edo lehendik ja dagoen zirkulu batekin bat egiteko. Gero, kokapena partekatzeko, hau da zirkularen barruan daudenean, kide guztiek denbora errealean parteka dezakete beren kokapena, gainerako guztiek ikusi ahal izateko. Gero, alertak konfiguratzeko bai, hau da jakinarazpenak aktibatu ditzakezu abizuak jasotzeko, adibidez, norbait leku jakin batzuetara iristen denean edo handik irtetzen denean. Gero, segurtasun funtzioak erabiltzeko bai, hau da larrialdietan SOS botoia erabil dezakezu laguntza azkarra eskatzeko, bale? Eta gero, komunikazioa, live 360 barruan mezuak bidali ditzakegu eta elkarrizketak izan ditzakegu zirkuluko kideekin, bale? Aplikazioatik irten gabe. Gero daukagun beste aplikazio bat, SOS deiak da, bale? Eta hau zelan funtzionatzen du, aplikazio hau aplikazio ofiziala da, bale? Eta larrialdi egoeratan laguntza azkar eskatzeko balio du. Larrialdi zerbitzuekin zuzenean konektatuta dago, orduan adibidez poliziarekin, zuhiltzaileekin edo ambulantziekin. Orduan aplikazio horri esker errazago eta azkarrago jar gaitezke haiekin harremanetan, bale? Zertarako balio du bi aplikazioak? Larrialdi zerbitzuetara deitzeko edo mezuak bidaltzeko, istripuak, zuteak, osasun arazoak edo edozein egoera arriskutsu bat gertatuz gero. Zure kokapen zehatza bidaltzeko, larrialdi taldeak azkar iristeko, zu zauden lekura, ez? Gero, bizitzen ari zaren larrialdi mota zehatzago jakinarazteko, eta holan laguntza egokia jaso dezazun. Gero, komunikazioa errazteko, hau da, telefonoz hitz egin ezin baduzu, testu mezuak bidaltzeko aukera edukiko dituzu, bale? Eta, aplikazio oso erabilgarria da, laguntzaren etorrera arintzen duelako, eta une kritikoetan, biziak salba ditzakelako, bale? Eta, gero daukagun beste aplikazio bat, Durkal da, bale? Durkal lokalizador GPS. Hau zer da, Durkal telefono mugikorretarako aplikazio bat da, bale? Zure senideak edo zuretzat garrantzitsuak diren pertsonak denbora errealean non dauden jakiteko aukera ematen diguna, bale? Gailuan GPS mapa batean kokapen zehatza erakusteko, gehien nahi dituzunak zaintzen eta babesten lagunduz, ez? Zertarako balio du Durkalek? Familiarekin edo lagunekin kokapena partekatzeko, alertak jasotzeko norbait leku garrantzitsuetara iristen denean edo handik irtetzen denean, ikusteko mapa baten denbora errealean sortu duzun taldeko edo zirkuluko kideen posizioa, ez? Gero, aurren, adinen edo behar duen edozein pertsonaren segurtasuna bai bermatzeko, eta familiako edo taldeko kideen arteko komunikazioa eta koordinazioa errazteko. Bale? Eta, Durkalen abantailak zeintzuk dira, lagunduko zure familia eta maiteak zaintzen eta babesten lagunduko dizuela. Taldeko kide guztien kokapena denbora errealean ikusteko aukera ematen duela.
alerta baliagarriak bidaltzen dituela norbait leku batera iristen denean edo handik irtetzen denean, vale? Senideen eta lagunen arteko komunikazioa eta koordinazioa errazten duela, eta hori erabiltzeko erraza dela eta eguneroko bizitzan oso praktikoa dela. Eta labur bilduz, esan dugu, hori telefono mugikorra funtsezko tresna bat bihurtu dela eguneroko bizitzan, ez? Bai arlo pertsonalean, bai lanean adibidez. Lehen, zailagoak ziren edo denbora gehiago behar zuten gauza asko egiten laguntzen digula, eta gaur egun mugikorrek duten funtziorik garrantzitsuenetako bat zein da, geolokalizazioa, esan duguna. Geolokalizazioa azken finean edozein unetan non gauden zehazki jakitea ahalbidetzen duen teknologia hori da, eta horri esker gure telefonoetako aplikazioek mapak erakusteko, leku batera nora iritsi adierazteko, edo dendak jatetxeak, parkeak eta inguruko beste leku asko aurkitzeko, ez, lagunduko digu. Aplikazio horiek oso erabilgarriak dira, hori bizitza errazten digutelako, eta denbora aurrezten dutelako, eta leku berriak ezagutzeko aukera hori ematen digutelako. Eta horregatik geolokalizazio aplikazioak gure mugikorren funtsezko zati bat dira, eta etengabe erabiltzen dira hori orientatzeko, bidaiak planifikatzeko, zerbitzuak aurkitzeko, eta inguratzen gaituen munduarekin konektatuta mantentzeko, ez? Eta hitzaldi honekin amaitzen dugu, gogorarazi nahi dizuet, hitzaldi hau besteak bezala YouTubeen geratzen direla, nahi duzunean ikusi ahal izateko. Eta era berean gogorarazi nahi dizuet, datorren astean emango den hitzaldia Linux banaketak denontzat izango dela. Eta honekin agurtzen naiz, eskerrik asko guztioi, hurrengora arte.